1.200 pertsona baino gehiago hil dira Nafarroan COVID-19arekin. 6.000 baino gehiago Hego Euskal Herrian, gehienak adinekoak. Pertsona zaharrak izan dira gehien sufritu dutenak pandemia honetan, zalantzarik gabe. Haiei egin die eraso bereziki. Asko hil dira edo oso gaizki pasa dute birusa hartuta, eta oro har hartu diren neurriak denontzat izan dira gogorrak. Bisitarik ez zaharretxetan. Etxean egon direnak ere, familia eta lagunengandik urrun, kalera atera ezinean. Kaferik ez, karta partidarik ez, biloben musurik ez. Zahartze prozesua azkartu eginda gure xaharrentzat, eta horren ondorioak orain ari gara ikusten. Goazen berreskuratzera galdu dugun elkarrekin egoteko denbora hori guztia. Koro Sabando, kaixo. Kaixo, arratsaldeon. Zemu zaude? Oso ongi. Gaur beru handiakin, baina ongi. Eta zemu egon zara pandemia honetan zehar? Ba, egia esateko nahiko ongi, Ni baino asko okerrago egongo ziran, bai Iruñan, bai Iruñatik kanpo, eta bakarri bizi naiz, seme bat auzoan bizi da, astean behin ekartzen zuen landaretik behar nuen gauza, gero eroski etxe parean dut, eta gero liburua maite du, musika klasikare bai. Arazo bakarra izan da, nire 3 urteko alaba bilobari, ezin nola musurik eman. Musurik eman eta ikusi ere ez? Bueno, bai, ikusi badakizu bideoan eta horrela, baina ni ez dinaiz kexatu, ni oso ongi egon naiz, oso ongi egon naiz. Eta gero hemen bertan bizi naiz, nire etxeko balkoitik takonera dena ikusten zan, udaberrian dena orain bezala oso polita, eta nik esatu ni ez naiz nor kexatzeko. Oso ongi, bai, oso ongi, ez hain luze egin, ongi. Eta beldurrik izan duzu? Ez, inondik inora. Eskerrei ez badakizu nire bizian bi gauz gogor pasatu diran. Orduan hori pasata gero nolabait gogortu naiz pixka bat. Indartsua zara? Egin behar izan naiz. Eta inguruan eta zure adineko jendearekin solas egiten duzunean eta zer somatzen duzu? Ba, orokorrean nahiko ongi, Bai, badut ez dakit zenbat talde, WhatsAppekoa, bidaiakoa, musikakoa, unibertsitatekoa. Eta orokorrean denak baikorrak izan gera. Bai. Agian zuek denbora pasatzeko eta baliabideak dituzuelako. Adibidez, irakurtzea maite duzu, musika maite duzu. Bai. Agian horren beste baliabiderik ez zuen jendearentzat gogorrakoa? Horregaitik esaten dut, ni privilegiatuna izan gaizela, baina ni pensaten dut hori, edo persona gutxi ikusten dutela, ezin dutela irakurri, edo entzumenan arazoa dutela, ziur askini baino okerrago ziur, Hori bai, etxetik atera ezin izatea gogorra izanen zen bat, ez gorputzerako, gogortu zaizkizu hankak edo? Balkoian ez dakit zenbatzen, 20 buelta, gero arratsaldean beste 20 buelta, gero jogare bai egiten dut, pilates ere bai, orduan ere bizia ongi antolatu nuen, eta nuen ez dakilo bat ere irabazi, eta bai, ongi. Beraz, disiplina zenuen egunero ariketa pixkat egiteko? Bai, eta dut. Bai, beti izan dut, eta hori ere ona da. Horrelako egoera batean disiplinez, gero kutsiko du, ez. Hori ere garrantzitsua da, eta gehiago gure adinakin. Gorputzerako eta bururako ere bai? Hori da, bai, dena, bai. Eta ez iruditu zaizu komunikabideetan zegoen informazioa eta gugun osoan ordu? Niretzat jasan ezina. Zeia ez dakizu zer onartu, zer erabaki, eta azkenean ni moztu egituen, eta gero gabean, oera joan baino ikusten nuen azken albisteak interneten, eta kitxo, bestela itxogarria zan. Filtroa jarri behar da pixka batean, ez? Beharrezkoa dugu, bestela txoratuko ginateke, erabat.
Eta jende asko zaharretxetan, erresidentzitan bizi da. Zuek horiek nola ikusten dituzu? Ongi egon dira, ez horren ongi? Nik badut ezagun batzuen miserikordian egon direla eta daudena, eta horiek oso gaizki pasatu dute. Gero joan behar naiz bat ikustera, 84 urtekoa, eta horiendako bai oso gogorra izan da gainera, jarri zuten gartzelan bezala, bakoitza bere gelan, giltzapean, itxita, kanpotik itxita, gelatik ezin atera, gela txikitxo batzuek, leiho txiki batekin, eta bakarri janaria eramateko eta garbitasunak egiteko. Hori gartzela baino okerrago da, adineko personan dako. Horiek oso gaizki pasatu dute. Eta oraindikan ere ezin dira hortik atera baimena gabe, Eta ni joango naiz orain bisita egitera, baina kontrol batetik pasatu behar naiz, eta emakume horreko godalki batean erizain, eta barruera zen gara sartu, eta bar. Gogorra bai. Eta txekoak, eta familia eta lagunak ikusi gabe hainbeste denbora. Eta pentsa, miserikordian bakarrik 50 persona hil ziren, asko dela. Bueno, hemen gaude. Bai, hemen gaude, baina hemen gaude. Gogorra, oso gogorra izan da. Oso gogorra izan. Bueno, eta miserikordia bakarrik ez, hemen badugu ere bagoada, hemen gura osoan dagona, eta antzekoa, eta guztiak izan dira. Osea, padrimeni, dena berdinak izan dira, bai. Osea, nik esaten dutena. Hor, zuk ikusten duzu desberdintasuna, erresidentziak, zaharretxeak, publikoak diren, pribatuak? Nik ez dut horrelako desberdintasunik ikusi. Zorrotzak izan dira berdin. Eta gero etxekoa joateko bizitatzera, ez desberdintasuna dut ikusi, Neurriak gogorrak izan dira toki guztietan? Zorrotzak izan dira, bai, kaso guztietan. Bakarrik egon da, baldintza badakizu Lizarrako San Jeronimo. Bai, Hor bai, hor inor ezan hil. Baina langilea bere kabuz erabaki zuten hor bizitzera joatea. Eta ez da bat ere ezan egon. Espainia guztian hori bakarrik izan da. Eta ze iruditzen zaizu? Bueno, eske San Jeronimo, ni Lizarran bizi izan nintzen 9 urte, eta San Jeronimo da, Bai. Ez du zer ikusiri padremenikin, miserikordiakin, edo baguadakin, ez. Geroztik jente guztian nahi du San Jeronimora joan. Baina gainera txikia da, baratza badute, bere baratzan lantzen dute ez dena, baina nor bertan jateko, eta hori izan da privilegio bat izan. Hori bizikalitatea da. Bai, gainera Lizarra erdian dago, eta aukera zuten nor bertan dago Paseo los Llanos deitzen dela, eta baimena zuten nor haize pixka bat hartzeko behare, baina hemengoak gelatik atera gabe gartzela. Gartzela, 3 hilabete, 3 hilabete. Pertsona horiek bai nabarituko zutela gero beherakada ez? Bai, eta buruko arazoak eta dena izan dute. Gero, azkenean, kutsatu gabe zegoztenak eraman zuten Burlatara hotel batera, baina nango zabera, hoteletik atera gabe egon ziren. Bueno, la pandemia hemos tenido que adaptarnos, tanto residentes, familias como el personal trabajador. Creo que gracias a la implicación del equipo hemos podido conseguir muchos éxitos y bueno, al final hay que adaptarse a la nueva situación y a las nuevas medidas que se iban dando, pero un poco por parte de los 3 agentes implicados, ¿no? Personas residentes, familias y personas trabajadores. Bueno, pues nos confinamos ante las dificultades que había, que no teníamos EPIs, no sabíamos muy bien a qué nos estábamos enfrentando y estábamos viendo sobre todo los casos que estaban pasando en Madrid con un montón de fallecimientos. Y ante la situación que ya, porque al principio nos parecía que estaba lejano, pero cuando ya vimos que en Navarra también empezaban a asistir casos con fallecimientos, ahí fue cuando dijimos ya, nos tenemos que confinar. Cuando yo estaba viendo a Pedro Sánchez que estaba hablando, ¿no?, de las medidas que estaban poniendo para el confinamiento, pues me parecía que era la medida más razonable el confinarnos aquí. Y al día siguiente vine al centro, lo propuse a las delegadas sindicales y bueno, pues están en la misma línea. Entonces a partir de ahí, esa semana fuimos pensándolo cómo nos íbamos a confinar. Luego me entró un poco de miedo escénico de decir, madre mía, qué locura, cómo nos vamos a organizar, pero al final el personal empujó y decidimos confinarnos.
se vieron súper satisfechas con lo que estábamos haciendo. Al principio, además, esa semana que no estábamos confinados, que íbamos y veníamos, estaba el ambiente súper tenso, triste, se respiraba miedo, y el vernos allá, cerrar el centro a Calcanto, el sentirse aquí que estábamos metidos en un fuerte, pues la verdad que cambió el chip completamente y ya era toda alegría y bueno, la verdad que fueron 35 días muy especiales para todos. Tenemos que empezar a aprender a convivir con el COVID. Este virus viene para quedarse y tenemos que normalizar la situación, que las personas mayores puedan relacionarse, que puedan seguir teniendo su vida, que se sientan que las residencias son su hogar y que el resto estemos para cubrir un poco esas necesidades que tienen, sobre todo con un trato muy personalizado, ¿no? Adaptándonos a cada persona y entendiendo que cada persona es única y que pueda tener unas necesidades diferentes. Mikel eta Manuel Auzarekin gaude hemen, egunon? Egunon. Aizue, datu batzuk ikusi ditugu lan osasun sailak kaleratu dituenak, eta hori ikusi da pandemiak zenolako eragina izan duen zaharretxeetan. Hemen Nafarroko zaharretxeetan 5.500 egoiliar inguru bizi dira gaur egun, eta lehenbiziko olatuan, pandemiaren lehenbiziko olatuan, horietariko 135 gaixotu ziren. Eta hildakoak, hil zirenak zendu ziren pertsonak 7 izan ziren, kolektibo horretan. Oso datu gogorrak, oso latzak. Arrazoia zein? Da erresidentzietan oso toki gutxi dutela, eta ezin izan zuten dena behar bezala egin. Ezin zituzten isolatu pertsonak, behar bezala, eta momentu horietan behintzat. Zuek esperientzia izan duzue, baduzue, erresidentzi batean, zaharretxe batean, eta hori ezagutu nahi dugu, Mikel. Aita, hemen Bergelen bizi da, ez da? Bai, Bergelen ekarri nuen 2013an, ze berez hasieran Lizarran zegoen, Santo Domingo zaharretxean, justo bia dira Nafar gobernukoak, eta ekarri nuen 2013an, eta agiarran da kriston aldaketa, ze berez tokia, kriston toki ederra da. Eta gero bertzaldetik, jende aldetik ez daude masifikaturik. Jendea dau, txarrena da igual, horietako askok dementzia dutenez elkarrekin egoten direla, eta azkenean transmisioak olakoak gertatzen da, elkarrekin egoten direnean. Eta egia da, pandemia garaian isolatuta ibili zirela, beraien logeletan ziega batzuk izango baliz bezala, eta oso gogorra izan da beraiendako. Bai, beraiendako eta zuentzako ere bai, familiarentzako zer esanik ez, bisitarik ez eta kontaktu ia zero, ez da? Bai, gainera, hemendik 5 minutora bizi naiz, eta ia egunero etortzen nintzen. Azkenean, kriston harremana geneukan, eta pandemiarekin bertan gelditu zen dena. Eta gogorrena izan zen aitaren dako. Hurbiltzen nintzen, karrikan egoten nintzen eskuarekin, erizainak eta hori ateratzen zuten malkoira, baina azkenean justu izan zen gainera nire aitaren prozesu, berako prozesua, eta nire ustez pandemiarekin bizkortu egin zen eta asko galdu du. Bai, eta aitari bezala adineko jende askori gertatu izan zaio hori, ez da? Pandemia izan da, kasi 10 urte gainean bapatean botatzea bezalako zerbait. Bai, kontutan hartu behar dugu, lehen errandu dana, azkenean asko dementziakin daude, eta batean isolatuak beraien ziegetan erran barruen, logeletan taula oso gogorra izan dela. Eta hori, askartu egin zaie, beraien beherakada anitz, eta hori sumatu da, eta nireitan asko sumatu dut. Etortzen nintzen askotan, gainera ama nirekin bizi da, Alzheimerra dauka behi, eta orduan baimena bat nuen espreski ateratzeko, eta aprobetxatzen nuen aita agurtzeko, adibidez, etorri nintzen bere urtetetze egunean, pankarta bat jarri nuen, bengala bat piztu, negarrez, baina oso gorra. Zenbat denbora elkarrekin egon gabe, zenbat hilabete edo? Justu kasualidadez, bazuen oftalmologoa hor Príncipe de Vianan, otsailean edo martxoaren 13an hasi zen egun horretan.
justo egun horretan. Gainera, bronka bota zidaten aita eramateagatik, baina erranien, jode, aitzinetik abisatu eta ez nator. Zeberez katarata ditu eta azkenean ebakuntzarik ez diote egin. Eta hortik, ekainaren bukaeran, uztaila hasieran lehendabiziko bisita, eta astean behin etortzen nintzen. Behin, ordu bat egoteko, gutxiago, igual 30 minutu, baina, etortzen nintzen askotan debei, karrikatik agurtzera. Bai, eta zure ustez, ze izan da, zakite txarrena eta onena, egoera honetan, zuek bizi zareten edo baita bizi den Zarretxe honetan? Aide bakotxak bere sentimentua ditu gai honekin, ez? Adibidez, nire aitak erraten zuen, solasten zuen gehiago orain gutxi, hotza duenean erraten du hotza eta holan. Baina bai erraten zuen, hola bizitzeko nahiago zuela hiltzea. Eta gogorra da, baina holan egoteko eta azkenean nahiko flojo ditu denez, gogorra da, nik asko maiten dut, barrezka egiten du oraindik bizitan etortzen izenean, baina ez dakit zer erran horrekin. Nire ustez, igual pasatu egin dira Zarretxeekin, nolabait oso zorrotzak izan dira pandemiaren atzerarekin gauzan hitzetan, argita tabernena eta nola izan diren, baina igual estriktoena izan gara justo Zarretxeeko jendearekin. Azkenean, gehien kumplitu dutenan arrajatabla dana, beraiek izan dira. Eta justo dute handi bat, maitasuna, besarkadak, beharrezkoa direna bereen dako. Hain zuzen ere, plataforma bat sortu zenuten, zaindu izenekoa, hainbat mezu kaleratzeko, ze aldarrikapenak egin nahi zenituzten horrekin? Berez, nire aitzinetik sortu zen plataforma hotxein zidaten, eta interesgarri ikusi nuen, parte hartzen dut eta hartu nuen. Baina justo ere, garaiz txarrak izan ziren, guztiok elkartzeko, gero bakotxak gure ideia genituen, eta adibidez, aldaketa bat eman dute Nafar Gobernutik, eta Zarretxetan jartzen ari da, cuidados centrados en la persona, ez dakit euskaraz nola arrango zen, pertsonetan zaintza jartzearena edo ez dakit nola arrango zen, eta oso ongi ikusten dut aldaketa hori. Garai txarretan paratu zuten, ze justu izan zen isolamenduarekin, pandemiarekin eta hori, eta alde batetik ikusten dut rationa. Azkenean horko langileak lan gainezka daude, eta karo, beharra da dituzte gure zaharrak, gure aita eta tamak, eta batzutan aldaketa ematen da, baina bertzearekin batera ez baldin badator, hor kolokan ditzen da aldaketarena. Konten nago kakotxen artean, aita hemen dagoelakoz Bergelen, Nafar Gobernukoa delakoz, eta nolabait erranda bertze Zarretxeetan gabezi gehiago ikusi izan ditut, bertze zeinduzeko kideekin ekartu nahi zenean. Eta oso latxa da, oso latxa eta niretzako mingarria ze dirutza ordaintzen dute. Eta nire ustez, diru horrekin, ratioa igual altzituzten gure zaharrak hobeki zaintzeko. Aldea somatzen da, ekimen publikoko Zarretxeen eta pribatuak diren Zarretxeen artean? Bai, guztiz. Baina ez dute zer ikusirik, Nik ez dut erren nahi guztiak gaizki ibiliko direla gure zaharrak zaintzen, baina askotan bai. Gero badaude denetik, adibidez herri anitzetan daude udaletxeko eta beste eragile batzuekin eramaten dituzten Zarretxeak da, baina nire ustez gainera. Ez dakit, osasuna bezala, azkenean nire ustez publikoa izan marko zen, holan gauzak garbiago egiten direlakoz. Etorkizunerako berpentsatu beharko genuke, pertsonak nola zaindu, bai adinekoak, bai aurrak, bai gaixorik daudenak edo, ezakite estatuak hartu beharko zuen ardura edo, nola ikusten duzu hori? Estatuak, gizarteak, azkenean 4 urtean behin erraten dute bozkatzeko, eta beraiek behar batzuk, zaintza batzuk behar dituzte, eta nolabait guztiok murgildu beharko ginateke, egia da pandemiarekin igual aireak gehiago murgildu garela, hemen Bergelen nolabait gure zaharrak berezia dira,
eta, bueno, jende handiz ez ginen elkartzen bisitarako. Horrezatik igual bakarrik 5 kutsatu dira Bergelen, eta kutsatu direnak izan dira langileen gatik. Hori normala da, azkenean pandemia da, eta pandemia ezin du gelditu. Eta nolabait, kriston giroa eman behar genuke zeintzei. Berdin zait zarrei edo gaztei, azkenean ere obra eskolekin bronketan gaude, nolabait erranda. Eta ni ustez oso garrantzitsua da dira biak. Mikel Auza, benetan eskerrik asko Mikel eta Manuel noski gurekin izateagatik, eta bukatu dadila behingoz pandemia hau. Mil esker. Zuei bihotzez gainera. Ze gauzak, ze pandemia, ze sindemia hundia Eta mundu gainera mailan. gure adinean bapatean horrelako gauz bat, Txinan hasi zen, hori Txinako kontuak izango dira, eta ikusten genuen urrugun bezala. Bilabetean hemen gaunden guztiak, Gogoratzen duzu koro, nola esaten genuen hasieran, txinatarra hau esageratuak. Bai. Bertan bera utzi dituzte urte berriko festa guztiak eta virus batengatik. Eta gu dena gutxietxitan bezala, begira, gero ze emaitzak izan genuen. Eta ero, earki, jo digu, Hori da, bai. Bai. Eta ze gauza mundu mailan olako izurrite handi bat, Eta gero zu inoiz ezautu alakorik. Eta gero lurraldeetan zehar ze desberdintasunak. Ia ez dakit Afrikako zen lurralde bat, gogoratzen zein zan, hor lehendakariak esan zuen, bere lurraldean ez dela sartuko jangoikoa lagundu behar ziolako. Eta gero bera izan. Gero txertatu gabe, ospital guztia prestatu gabe, Afrikan ez dakigu zer ari dan gertatzen orandikan. Eske dirudi Europatarrandako Afrika hor dagola zokoratuta bezala, eta horrela dago. Eta Indian, eta Afganistan, eta lurralde, beldurgarria. Horregatik, nola kexatu behar gara Europan. Gera kexatu. Argentinareniko gaizki dago, handirudunak lortzen dute txertoa, baina jende xumea ez, eta... Oso moteldoa txertaketa. Eta Brasil, Bai. Bueno. Txertaketa da bide bakarra. Hori bai, eta oraingoz, eta esaten ari dira, agian, 3. txertoare jarri beharko digutela. Esaten ari dira, agian. Bai. Jarriko dugu, ez? Bai, oneraino iritsita, ni bazpada testamentoa eta dena ginuen, ezpa. Ni bai. Baina ze pandemian hasieran? Bai. Nik ondak ginen zer gertatuko zen. Bai, egia. Eta beldurtutaz nengoen, baina ziurtasunagatik, hori ere egin gabe nuen, hori ere egin nuen, eta guztia, bai. Orain eutanasian papera ere egin dut, osak ni presnago. Beraz, dena aurreikusita txukun, zer gerta ere. Bai, ni nahi nuke nire bilagoa 10 urte izan arte bintzat bizirik egotea. Orain, zenbaitxo? 4 egin ditu. Bai, emakume. Ni bazpada, nire etxeko lan guztiak egin dut. Eta gero bagerokoak. Bai. Horixe, aizu, eta txertoa, ari dira jartzen, oindikan, jende gaztea txertatu gabe, jende gazteak badugu ateratzeko, ibiltzeko... Begira, atzo... Eta asko kriminalizatzen ditugu motiborik gabe, ez? Amorrua ematen du, ze gazte guztiak ez dira berdin zebigira gure auzoan, pandemia iritsi zanean, San Juan Xarren, da gure auzoko elkarte bada, 20 gazte joan ziren, eta joaten ziren zahar-etxetara erosketak egiteko, eta hori ez da esaten, eta hori ere esan behar da. Eta gazte guztiak ez dira berdin, baina gero dena sartzen dute zaku berdinan, baina hori ere ez da zuzena. Eta horre auzoan sortu zen, elkartasun sare hori bili zen, Donibanen, beste auzo batzuetan ere bai, eta herri askotan ere sortu dira lakoak. Eta horiek oso lagungarriak izan dira jende askorentzat, ez? Nolako sare antolatu zuten gazteak, nolako sareak eta beraie, eta Gipuzkoan ere bai, nolako sareak, eta hori ez baldin baduzu esaten dirudi ez dela ezer gertatu, baina gazte asko egon dira prest, baina asko eta asko, eta gaztea ziren. Eta hori lagungarria, jende askorentzat, ez? Jende asko ibiliko zen, erosketak egin ezinean. Bai, adinean emakumea adinean sartuta, eta igual muletakin ezin zirala ibili, eta zu telefono, bera, ekarri hau eta hau. Eta gero dirua bidaltzen zuten niko gailuan, eta oso mi antolatuta, nik auzokoak ezagutzen dut,
eta benetan, txapo, txapo. Zuk erosketak egiteko eta nola moldatzen zinen? Semea, bai, nole landareko kidea dan. Berak ekartzen zizun dena etxea. Eta persona bakarrik ere ez da inbesterako. Ez duzu horren beste jaten. Eta nik ere jantzale kaskarra naizenik, dena ekartzen zan hor. Lau azenariokin jaba zenuen astosorako. Kasi, bai. Kasi, bai. Horrela izan naiz beti eta horrela jarraituko dut. Bai. Dena den, zego gorra horre isolatuta egon den jendearentzat, bakarrik egon den jendearentzat eta hil den jende askorentzat eta familientzat ezin despeditu izana? Hori, azken agurra medikoari esku hartu eta agur esan, eskari oso gogorra da. Eta gero ere guraso asko semeakin etxean, 2 eta 3 semea etxean. Guraso ordenagailua lan egiten. Zenbat etxe umetxoa balkoi bat gabe ere. Eta umetxoak ere asko sufritu dute, Asko sufritu dute umetxo txikiak ere bai. Gureak 3 urte zuen, baina berak esaten zuen, ni sakana naiz amina, ez naiz amatxi, naiz amina. Eta berak esaten zuen, amina, telefonetik zure txera nahi du joan, amina. Helen ezin duzu, berdin da, aitak eramango du. Eta horrelako kasuak, berak asko sufritu du, bai. Eta azkenean, elkartu zineten? Bai, txertoa jarrita gero, bitartean ez, bera, eta oso zorrotza da. Eta polita izan zen momentua? Bai, orain joaten nintzen ikastolara bere bila, nire etxean ere noiz behin kalo ere bai egin du, eta jazta dena bere lekuan jarri da. Nolakoa diren gauzak, normalak ziren gauza horiek lehen, orain iruditzen zaizkion lujoak. Bai, hori da, dena luxuzko bezala da niretza behintza, bai, gozatzen du, bai. Alde horretatik igual ongi etorri zaigu pixkaten lezio moduan? Bai, baina tamalez nik ikusi dut ez dugula gehiegi ikasi, orokorrean gizarteak ez du gehiegi ikasi, Hori ikusten duzu plastiko guztia nola dauden, askotan kaleak hor, maskarillak ere lurrean botata, eta ez dugu ikasi ez, autoak hartzen lehen bezala, ez dugu, ni pesatzen nuen hau izan behar zela, hemendik aurrera, ez dugu ezertxore ikasi. Bai. Pena da. Aukera genuen zerbait aldatzeko, ez? Noski, eta nik itxaropena nuen, baina ez dugu ikasi nahi edo... Ez dakit. Adibidez, zer ikasi beharko genuke olako egoera batetik? Ez dakit, beste hangan, beste ikuspuntu bat izatea, eta beraien beste adineko personalekuan jartzea, eta ez dakit, bagin un aukera baina, eta gero, zaborra biltzeko orduan ere bai, eta hainbeste plastikoa zibili, ez dugu ikasi ezer. Ni behintzat, nire auzoan behintzat nik hori ikusten, igual beste zura auzoan agian desberdina izango da, Antzeko parezido. Baina nire auzoan hori ikusten dut ez dugula zertxore aldatu. Bai. Bueno, igual apreziatuko ditugu gehiago hori besarkadak eta musuak eta... Bai, besterik. Usten dut hori izan dela niretzat, baldintza bakarra lortu dutena, beste guztiak berdin, bai. Bueno, aterako gara, honetatik, ozer, koro? Zue gazteago zerate. Eta zue bai, ja bukaeran gaude, ozer? Ni 80 urteera iritsi, eta ja nire biloak oizkortuta ikusita, testamentua egina du, dena egina dut, orduan ja nire txiko lan lehen esan bezala egina dut. Pakea duzu. Bai, hori da. Pues hori oso garrantzitsua da. Bai. Kosta egin zaite, semia izanetik orain dela 5 urte gaur arte, nik ere nire arazoak izan ditute buruakin, Bai. Eta buelta asko eman diozu buruari eta bihotzari. Bai. Eta horregatia ikusten dut nire buruakin pakean nagoela, bai. Osongi. Koro Sabando, benetan, plazer bat zurekin hitz egitea beti bezala. Baina Reyes, beti nizen behar naiz aurpegia ematen du dena. Baina, esan duzu bezala, euskarangatik prest edozein gauz egiteko. Hori da gure koro! Horrela egon gera beti eta horrela jarraituko dugu. Hilarte horrela jarraituko dugu. Bueno, mutilak, ongi segi,